Agerikoa denez, teknologia berriek gero eta garrantzi handiagoa dute euskararen erabilera eta presentzia sustatzeko orduan. Ohiko lanabes bihurtu zaizkigula inork ezin du ukatu. Baieztapen hau ardatz hartuta eta norabide horretan urrats gehiago emateko nahia antolatu zituzten Bizkaiko Foru Aldundiak eta Elkarbidek, euskara teknikarien bilguneak irudietan ikusten dituzuen jardunaldiok. Teknologia berrien erronkak eta aukerak hizkuntza plangintzan lelopean, Hodei Digitalean euskarak aukerak, erronkak, abantailak edo oztopoak nagusi dituen eztabaidatu zuten bertaratu zirenek. Asmoa da aztertzea pixka bat IKTek ze informazio eta komunikazio teknologiek ze aukerak ematen dituzten batez ere euskararen arlorako, hizkuntzetarako, eta hemen teknikariak eta euskara teknikariak daudenez, baia zein idea eta zer atera dezaketen, ez pixka bat laguntzeko asmoa dago. Galdera asko aitatu duzuz eta galdera horren erantzunak bilatu nahi genduzan, ez? Ez da errez erantzuten. Gure asmoa dana dela, ez da galdera hoie guztiei zehatz erantzutea, ez bada, konturatzea, motibatzea euskara teknikariak, ba, sare sozialak ez ezik, internet 2.0 hori dana. Badakagula, kriston aukera daukagula horrek erabiltzeko euskararen hizkuntza plangintzan, eta horretxek aprobetsatu behar ditugula, beste barik. Bilboko Euskalduna jauregian burutu ziren jardunaldietan, hitzaldi bi eta mailinguru bat egin ziren. Koizeko lehen hitzaldian eta egoeraren marko orokorra marrasteko asmoz, Josune Aristondok euskararen bilakaera soziolinguistikoari buruzko datu garrantzitsuak eman zituen. Zer nolako egoera bizi du euskarak? Lehenengo inkesta soziolinguistikoa 1991an egin zen eta 20 urte pasatu dira. 5 urtean behin egiten da, baina nik uste dut 20 urte pasata gero perspektiba gehitxoagorekin edo tarte gehiagorekin ikusi daiteke zela gauza. Hizkuntza gaitasuna asko igo dala, espektatibak nik uste gainditu egin direla, erabileran ere aurrera goaz, etxeko hizkuntza da aprobata apalen dabilena, baina semealabekin, lanean, lagunartean, igo eginda nabarmenki, eta azpimarratuko nuke gauza bat, jatorrizko elebidunen presentzia. Orain arte denok esaten genduen hau euskaldun zarra da, sailkapena egiterako arte, euskaldun zarra, euskaldun barria, elebidun hartzailea, erdalduna elebakarra, eta bar esaten genduen, eta jatorrizko elebiduna marka edo talde barria da, nabarmen agertzen dana, euskaldunen, Bizkaiko euskaldunen 10%, jatorriz elebiduna da. Hau da, etxetik hizkuntza bia jakinda ateratzen dana. Eta horren aurrean, nik uste dut, zer asmatu eta pentsatu beharri badaukagula hizkuntza plangintzarako gauza batengatik. Euskararen ganako autua egin dagien edo baztertu ez dagien hizkuntza biak txikitatik dakiezen gazteak horretarako ondo asmatu behar dugu. Eta sare sozialena eta teknologia barriena da horretarako sekulako jokuzelai. Joko Zelaian sartuta edo Hodei Digitalean sartuta Maite Goñeren hitzak entzuteko aukera izan genuen. Unibertsitate irakaslea, teknologia berrietan aditu, jakintza libreak webgunea aspaldi sortu zuen Goñek. Zergatik? Asmoa, hasiera-hasieran zan gure ikasleek, onere ikasleek urtero-urtero beraien testu liburuak sortzen joatea, ez? Sareratzea edukiak, sortzen zen guztia besten eskura jartzea. Eta gure zustekorako hasiera-hasieratik izan zuen oihartzuna handia kontua da, duela 7-8 urte euskara aldetik jokoak, ariketa, gramatika, kontsultak eta barretzeola gauza handirik. Eta orduan ikusi genuen eta jende askok deitzen zigun eta idatzi beste tokietatik, mila esker aditza praktikatzen laguntzagatik eta bar, eta gero jende askok ere proposatzen dizkigu edukiak gustatuko falta da eta gustatuko litzaiguke beste zerbait eukitzea, eta gu jungia pixkanaka, baina guain bai ikusten detena da altxor bat daukagula horrez eduki aldetik, eta espero dezagun horrela jarraitzea, pixkanaka eduki gehiago plazaratzen eta denon eskura jartzen.
testu liburuekin neuken gerra pertsonala, ikusten nuela liburutegitik edo inprentatik ateratzen dien orduan nahiko zarkituak geratzen direla, eta teknologia berriek ematen dute aukera hori, ba, multimedia baliabidez josteko edukiak, hornitzeko, eta bar, ordu ni oso konbentzituta negoen. Nik uste, kasu honetan, onena izaten dela jarrera kontua, eta jarrera positiboa bali madaukezu, egin didez eiokezu aurre, ba, edo zein erronkari, ez? Ba, nik alderdi horretatik ikusiko nuke. Jarrera positiboa izan zuten bai, hitzaldiak entzutera joan zirenek. Publiko handia izan zuten islariek, izan ere, jardunaldien beste helburu bat, euskara teknikariak teknologia berrien garrantziaz kontzientziatzea izan zen. Sare sozialen inguruan asko itzen dugu laberroa, baina gero benetan egoera ondinoko eskauz horren beste jarrita horretan, ez? Eta bueno, balizu dezala honek jardunaldi honek, ba bueno, horretan sakontzeko eta aurrera iteko. Zuek profesionalak zeate, beste dozein esparrutan bezala. Ordun ez da konformatzea bakarrik gauza batzuk nola egin errexago. Nik uste dut beste dozein profesional 21. mendean dagoen bezala, informazioaren kudeaketan ere jaioak izan behar zeatela, digitalki alfabetatuak. Eta horren bai, eske, netzat oso importantea da hori edozein profesionalarentzat. Jardunaldiak mai inguru batekin bukatu ziren, bertan Maite Goñik topaguneko Jose Rojasek, Erandioko udaleko euskara teknikariak eta trebatzaile lanetan aritzen den Josu Larrañagak, bakoitzak bere esparrutik bizi izandako esperientziak kontatu zizkiguten. Jasan edabideen inguruan teknologiak eta ze eragin eukiten ari diren kontatzen, ezta? Ez egon kortasun egoeran gauen edabide guztiok interneten eragina dela eta ez dela, ezta? Apur bat kasetari bat zer dan eta edabide bat zer izan behar duen horren inguruan dagoen indefinizio hori eta aurrera begira ze erronka daukagun eta horren inguruan. Hasi, galdera sorta batekin hasi dugu saioa, iritzi ezberdinak jaso eta gero, galderak erantzuteko moduan bagaude. Teknologia berriek, euskarari errastasunak alatrabak jartzen dizkiote. Euskarak sekulako aukera daukagu, aukera horiek baliatzen dakigun neurrian. Teknologiak gainera permititzen digu oso gauza gutxirekin, oso lan relativamente txikiarekin oihartzun handia aukitea, ez? Eta hori gurea bezalako komunidade ez oso handi bat entzat nik uste sekulako aukera dela. Teknologia berriek ematen dute aukera, norbanakoari ematen dio aukera sortzaile izateko. Orduan ezagutu egin behar dira, ze ikusi behar da ze aukerak ematen dituzten, eta oso importante iruditzen zait, ba, jendeari ikusaraztea berak egin dezakela nahi duen guztia. Horregia da, guretzako suposatzen duen aukera hori beste hizkuntza handientzako ere suposatzen da, ezta? Horan nik uste dut daukagun erronka dela apur bat, gureari balio erantzi bat edo bilatzea eta lokalizatzea oso ondo zer eskaini aldugun euskaraz, euskal komunitateak zer eskaini alduen beste hizkuntz komunitateek eskaini ezin duten. Ordun gaur egun ez dago aitzakiarik, norbaitek euskararen alde zerbait egin nahi badu, hortxe ditu erramintak. Euskaraz posible da, beti izan da posible eta orain inoiz baino aukera gehiago dauka. Eta gaina nik beti esaten duten bezala, ez dago B planik, hau da, bai ala bai, ordun.